Gezur batzuk oso agerikoak dira. Adibidez, nik esaten badut gizon hiltzaile bezain beste emakume hiltzaile daudela, gehienek dakigu gezurra dela. Badakigulako feminizidioetako hiltzaileen ezaugarri amankomun bakarra gizona izatea dela. Zurrumurruen atzeko gezurra, aldiz, ez da agerikoa. Nik esaten badut etorkinen artean delinkuenteen proportzio handiagoa dela bertako pertsonen artean baino, ez naiz okerrari. Kontua da jatorria aipatuz ordezkatu dudala delinkuenten benetako ezaugarri amankomun nagusia, pobrezia. Kontraesankorra da feminizidioa ukatzen dutenek delinkuente etorkinetaz hitz egitea etengabe. Feminizidioari dagokionez, banakako hilketetaz. Delinkuentziari dagokionez, giza talde baten delituaz. Gezur bat 1000 aldiz errepikatzen baduzu, egi bihurtzen da, zioen Goebbelsek. Hauxe diote egungo jarraitzaileek. Zenbat zurrumurru behar ditugu gezur bat egi bihurtzeko? Kaixo, ongi etorriak Aterpeko lehenengo saio honetara. Programa honetan gorroto diskurtsoetaz mintzatuko gara, eta horregatik lehenengo saio honetarako erabaki dugu zurrumurruetaz mintzatzea, zen iruditzen zaigu hori badela gorroto diskurtso guztien oinarria, eta horretarako bi gonbidatu ekarri ditugu, Xabi Jauregi, Zaska zurrumurruen kontrako sareko kidea, eta Ruben Laseras, NUPeko soziologia eta gizartelaneko departamentuko kidea, ongi etorriak biak. Eskerrik asko. Bale, galdera simple bat egingo dut hasteko, batez ere zuri, Xabi, uste dut dagokizula erantzuna. Nola sortzen dira zurrumurruak eta zergatik sortzen dira zurrumurruak? Bale, niretzako galdera honi erantzuteko jakin behar dugu zer eragina dakan. Eta horretarako joan behar gara gure sinismen sistemara. Gure sinismen sistema zer da? Nun jaio garen, modu batean ez zitu gaituzte, mutikoa bagara modu batez, neska baldin bagara beste modu batez, Euskal Herrian bizi bagara mundua ikusiko dugu mundu batez, Afrikan beste modu batez, hor dago generoa, dago arrazakeria, dago sexuanistasuna, eta hainbat gai. Eta horrek, gure pentsamenduan, edo gure mundua ikusteko moduan eragiten du, ezta? Eta hor egiten ditugu esparru mental batzuk. Hori alde batetik, orduan guk gure egunerokotasunean hortik goaz. Gero, zer dira zurrumurruak? Zurrumurruak zer diren jakiteko jakin behar dugu zer diren estereotipoak, aurreiritziak. Eta estereotipoak dira guk pentsatzen duguna, gure pentsamenduak. Eta aurreiritziak izango ziren gure emozioak. Orduan, zurrumurru bat da, mezu bat, daukana, pentsamendu bat eta emozio bat. Pentsatu, hona etorri aurretik, joan naizela nire izebaren etxera kafe bat hartzera, eta Donibaneko auzoan omen daude lapurketak. Eta nire izebari esan diote, ikusi duela mutiko bat sartzen ari zela etxe batean, txamarra edo jertxe gorri batekin, kaputxarekin. Niri hori esan diote izebari eta niri esaten ditu hori izebak. Ni sinisten badut, hori etorriko da nire burura. Gero, pentsatu jaten naizela etxera, eta etxerako bidean, gaua da, eta espaloian etortzen dela mutiko bat jertxe gorri batekin. Ze sentituko dut? Sentitu dezaket beldurra, olako sentimendu bat. Horrek ja eragin dit, nire gorputzean. Eta zeik egingo dut? Egin dezaket ies, deitu aldut poliziari,
o gelditu naiteke geldirik, olako ekintza bat egin dugu. Hor egongo zen diskriminazioa, ekintzan. Eta zurrumurruak egiten dutena da, gure pentsamenduan eta gure emozioan eragin. Eta ekintzetara joaten gara. Eta esaten dugu, baina, karo, ihes egiten dut, hori diskriminazio bat da? Bai da, zengatik, ez dakigu mutiko hori txaketa gorria eramateagatik bai, egin duena, ezta? Eta niretzako teoria paleoagalak, Porgesek oso ongi aztertzen du gai hau. Berak esaten du? Berak esaten duena da pertsona guztiak ez bagaude ziur leku batean, hiru modutan jokatzen dugula. Ihes egiten dugu, izoztutak gelditzen gara, edo bihurtzen gara erasotzaileak. Ez gaudenean ziur. Orduan, hola jokatzen dugu. Ikusten badugu etortzen dena honuz, egin dezakegu ihes. O beste espaloi da, o deitu dezakegu, o egin dezakegu, o igual beraren kontra joan gaitezke. Zengatik. Zurrumurru horrek beldurra eragin digu horrengan. Eta hor daude ekintzak. Orduan ekintza horiek izan daitezke diskriminatzaileako ez. Baina Porgesek esaten du, haulantzeko garrantzitsua da autorregulazioa eta konexio soziala izan behar dugula. Eta hau nola egiten dugu? Harremanekin. Guk desberdinatasunarekin izaten baditugu harremanak, ja konturatzen gara gure sisteman dauden ekintza horiek aldatu ditzakegula. Orduan, zurrumurruak gure esparru mentalak modu batean edo bestean badira, horra joaten dira eta bideratzen dituzte alde batera edo bestera. Normalean egiten duena da generalizazioak. Eta generalizazioa zer dakar? Deshumanizazioa. Orduan ja ez dugu pertsona ikusten pertsona bezala. Baitik ikusten dugu talde baten barne. Eta zurrumurruak baldin badaude talde horien barne, gizarte bezala, ze egiten dugu, horiek diskriminatu. Horren inguruan galetu nahiko nizuke zuri, Ruben, zen zuk gehien bat ezagutzen duzu edo jorratzen duzuna da, Xabi, norbanakoen arteko harremanetan ematen diren zurrumurru horiek, baita ere gizarte mailan, baina zu soziologa zara, eta zentzu horretan ikusiko duzu seguren ikuspegi orokorrago batetik edo gizarte mailatik, nola funtzionatzen dute zurrumurruek maila handiago horretan? Xabik oso ongi azaldu duen moduan, badaude faktore horiek, baina nik azpimarratuko nituzke batez ere faktore praktikoak direla. Azken finean ere zurrumurruak oso simpleak dira eta oso pragmatikoak. Normalean gu aritzen gara kategoriak sortzen. Hau da, ez dakit pertsonak zailkatzeko, taldeak zailkatzeko, janariak zailkatzeko, eta horrek laguntzen digu egunerokotasunean, errealitatean mugitzeko modu iparorratza, edo bidezidorrak dira, murbiltzeko. Eta horregatik informazio hori oso erraz barneratzen dugu, eta horregatik ere zabaltzen da oso erraz, eta zurrumurruak han daude. Baina, aipatu beharra dago ere, berak Xabik aipatu duen moduan, batzuk dira edo bihurtzen dira edo diskriminazioak dira, baina ez dugu ahaztu behar ere, badaudela zurrumurru edo irudikapen edo sinismen sistema horretan dauden beste irudi positibo batzuk. Adibidez, aipatuko nituzke batzuk, baina ez dakit, pentsatzen dugu alemaniarrak oso langileak direla, edo badaudela pertsona batzuk, Hego Amerikakoak, ez dakit, kriston abelierzia daukatela, dantza egiteko, ez dira txarrak, eta horiek erabiltzen ditugu, baina Xabik aipatu duen moduan, arazoa da, horrek, ez dakit, bultzatzen gaituela, irudi simple bat antolatzeko moduan, eta handago ez dakite arazoa, azken finean taldeak irudikatzen ditugu nahiko homogeneoak, jakinda oso heterogeneoak dire. Eta kasu honetan, zuk Xabi aipatu duzu,
hasieran txaketa gorriarena ez, hori logikoa den moduan metafora bat da, eta seguronik hemen metafora hori ez, egunerokotasunera ekarriz. Ruben, zu askotan aritzen zara edo aditua zara batez ere migratzaileen kasuan ez, hor argi eta garbi ez metafora hori eraman dezakegu pertsona migranteen kasura edo beste kolektibo batzuetara. Zergatik batez ere eragiten diete zurrumurruek horrelako kolektibo zaurgarriei? Bai, nik aipatu duzun harira azpimarratuko nuke, ze batzutan bai badirela zurrumurruak, baina esan duzun moduan hizkera berak garrantzia handia dauka horretan. Adibidez, gu euskeraz esaten dugun moduan, izena duen orok badu izana, eta egunero erabiltzen dugun hizkera kriston eragina dauka errealitatean, Eta adibidez, zuk aipatu dituzun metaforak, adibidez, immigrazio arloan, badaude egile batzuk, azpimarratu dituzten metaforak, adibidez, metafora hidrikoak. Mira, immigrazioaz hitz egiten dugunean, beti, ez dakit, olatuak, uinak, eta, bai, edo metafora belikoak, desembarko, edo halako gauza batzuk. Eta orduan, nik uste horrek ere, ez dira guztiz zurrumurruak, baina errealitatera eraikitzeko momentuan eragin handia dauka horrek. Adibidez, badaude beste egile batzuk, aipatzen dituztela, etorkin hitza, azken finean, Manuel Delgado, esaten du, ematen duela, que es la persona que nunca termina de llegar, etorkin... Bai, noren ikuspuntutik, ez? Hori, bai, gure ikuspuntutik, eta horregatik beti baztertu egiten dugu horren. Eta euskeraz, ez dakit etimologikoki hau oso zuzena den, baina atzer itarra, edo kanpoko izan daiteke, edo atzeko herritarra, edo atzerrikoa, badaukaz... Kuriosoa da, baina nik txikitan pentsatzen nuen nortik zetorrela eta ez nuen ulertzen. Osa, gero ja nerabezaroan ulertu nuen atzerritarra atzerritik, baina hasieran pentsatzen nuen atzetik eta ez nuen ulertzen, bai? Ba, nik ez daukat zehaztasun etimologikoa, baina... Eta oso garrantzitsua da esaten duena, zagatik nola irudikatzen digun, adibidez, etorkina, baina adibidez, Real Madrileko 19 jokalari etorkinak dira. Eta hor ez dugu jartzen, hor ez dugu... Ez ditugu horrela irudikatzen, nahiz eta horiek duten fama, ez? Jende asko etortzen da ikastera eta debei etortzen dira etorkinak, baina nola etorkin hitzak ematen digu migrazio bat oso vulnerablea dela gainera, osea behar askoko migrazio batera, baina gainera jotzen dugu horren kontra, ez bestearen kontra. Baina begira zenbat, igual pixko bat muturrerago joan ez, zenbat atzerritar kasu honetan dauden futbolaren munduan, eta futbolak inork ez du esaten eragiten duela dei efekturik, ez? Baina pobreziaren kasuan, hor dei efektuaren kontzeptua beti da bilor airean, ez? Badago beti nik uste mehatxu bat atzean, ez da? Horregatik hizkeraren edo hizkuntzaren garrantzia. Gu herri batean, hemen Nafarroan bertan jaso genuen behin, eztabaida talde batean, esaten zutela, están naciendo más inmigrantes que los del pueblo. Eta hori badakigu ezinezkoa dela. Ezin da jaio inmigrante moduan, haiek esaten zuten, bai? Edo eskoletan esaten da, inmigrantes gainezka, hori ez da egia. Ze ez gaude ongi erabiltzen ari kontzeptu horiek, ezta? Eta horregatik gero, aipatu daiteke, zehaztu beharreko gauza bat dela, eta sakontasunean, eta ez dakit, zorrotzak izan behar gara, ez soilik entzuten ditugun gauzekin, baizik eta eraikitzen dugun hitzekin, edo erabiltzen dugun hitzekin. Aterako gara aterpetik momentu bat, eta ikusiko dugu honen inguruan ze iritzi duten kalek, eta horretarako pasako gara kale hotxak ikustera. Gure komunikabideak, herriaren komunikabideak, saiatu behar gara, zientifikoak izaten, ni gauzak ikertzen, ez janzten den neutraltasuna, hori ez da existitzen,
eta, no se. Askotan nik ez dakite komunikabideen kontua bakarri den. Ze uste dut, arrazoi politikoak ere askotan badaudela, eta gero bai, errua bai dela komunikabideena, nolapait ere, zuk esan bezala, ez duzuelako, arakatzen nolapait ere eta egira ailegatzen. Baina pentsatzen dut, hasieran dagona dela, konvenientzia politikoa, askotan. Pues ez dakit, batxutan hori leku batean baino gehiagotan begiratu behar da badazpada eta nundik etortzen den berri hori eta horrik igual ja ematen digu ez dakita ideiaren bat, ze izan daiteken. No se, esango nuke lehenengo gauza dela como ikuspegi kritikoa. Naiz eta izan argia, Hamaika Telebista, edo zein, lehenengo jarri, como ez integratu esaten duenarekin, baina jarri hartu espazio txiki bat, ez? Nik uste dut oso garbi daula estatu batuetan gertatzen nahi denoi. Eta politikoki zenolako eragin eduki duen. Eta hemen ere, Voxekin uste dut, alako joku zikin badaula, eta hemen ere badakigu Voxe gero eta boto gehiago jasotzen dituela. Como que daude bideratuta gehiago ezagutza baino bilatzeko emozio bat sorrarazteko, ez? Eta gero emozio hori kapitalizatzen dute beste narratiben bitartez eta bat. Aterpean gaude berriz ere, kaletik bueltan, eta ikusi dugunaren arabera, zurrumurru asko dago, baita ere kaltetu asko, baino ez dakit onuradunak hainbeste diren, zen askotan entzun ohi da, ez? Zurrumurruek duten zerbait da, beti jartzen dituztela, azken aurrekoan dauden pertsonak ez, azkenekoen aurka. Orduan, talka horretan norbaitek irabazten aldu? Talka, gatazka. Nik uste dut ezetz, ez? Nik uste dut hor sortzen dena da gatazka bat, ez? Eta seguru esentitzea, gure auzoetan, gure etxeetan, ez? Eta horrek sortzen duena da hori. Gure arteko gatazka bat, ez? Gizartean arteko gatazka bat. Bai, azken finean, zurrumurru asko daude lotuta baliabide eskasekin, ezta? Normalean badaude baliabide batzuk definitzen ditugula urriak diren moduan, adibidez lana, laguntzak edo, eta halako zurrumurruak zabaltzen baldin badira, normalean kaltetuak dira batez ere kolektibo horiek, bai, eta normalean dira ahulenak, beti bezala, baina aldi berean gizarte moduan kohesio falta eta Sabik aipatu duen moduan gatazkak. Bai, kohesio falta hori aipatzen duzula, nik uste dut hemen gertatzen den gauza bat nahiko kuriosoa dena, ez? Da, zatitzen dutela askotan berez klasen bitartez zatituta dagoen gizartea, eta askotan ez dugu ikusten kohesio hori, ikusten ditugulako gure aldamenekoak ez, beste kolektibo batekoak izango balira bezalaz. Orduan, badagor klase irakurketa bat egin daitekena, baina zurrumurru horiei aurre egiteko aldi berean, ez behar da ere klase kontzientzia eta askotan hori da falta dena. Orduan, nik uste dut badagola kontraesan bat, eta oso zaila ikusten dut nola aurre egin kontraesan horri. Bai, nik uste dut pertsonek bizi irauteko eta gure egunerotako zenerako sentitu behar garela talde baten parte. Bai. Zeratik, denok behar dugu talde baten parte, ez? Orduan zurrumurruak hemen jokatzen dute. Nokin elkartzen gara. Baina zatitzen dute talde hori alde berean. Zatitzen dute, ez? Baina egiten digu, ni talde honekoa naiz. Eta gainera, talde honek igual onura ekonomiko batzuk edo privilegio batzuk baldin badazka, hemen dago, ez? Orduan, bestea nik banatzen dut, ez? Eta ez naiz beraren alde joaten, ez? Bai, privilegioak ditut, baldin eta beste batzuk dauden ni baino kerrago. Hori da. Eta hor dago niretzako generoa, arrazakeria, sexuanistasuna, ez? Eta gizarteak hona eman digu, ez? Hasieran bezala, ez? Hitz egin dugun bezala, ez?
Bai, nik uste ezinbesteko begirada zabaltzea, begirada klase ikuspuntua zabaltzea ezinbestekoa dela, ezta? Ze azken finean, gehienak edo guztiak langileak dira, eta baina nagusitzen dena da jatorria, ezta? Eta horregatik askotan gertatzen dena da zurrumurruek azpimarratzen dutela gizartean ditugun desparekotasunak, bai? Eta horregatik ezinbestekoa da klase irakurketa, ze azken finean ere, eta ez dugu ahaztu behar, ze askotan zabaltzen den ideia da, komien artean autoktonoen eta kanpotarren arteko talka egiten dela, baina ez da soilik hori, ze batzutan kanpotarren artekoa edo zuk aipatu duzu moduan azkena eta azkena aurrekoaren arteko talkak edo gatazkak zabaltzen dira. Orduan ezinbestekoa da hori kontuan hartzea. Eta gizarte mailan hor ze instituzioek zelako papera dute eta hurbileko instituzioek nola ikusten duzu aurre egiten diotela edo kontrakoa ez, laguntzen dutela horrelako zurrumurruak zabaltzen edo diskriminazioa askotan edatzen. Nola ikusten duzu dagoela egoera? Nik uste batzutan okertzen garela pizka bat, ze askotan nik uste azpimarratzen dugu arlo pertsonala, ezta? Eta ematen du hau badagoela aurre egiteko aukera bakarra dela arlo pertsonalean. Eta horregatik nik uste egin behar den gauza bat da, fenomeno honen atzean dauden egiturazko faktore batzuk azpimarratu edo, ez dakite, izenak jarri, salatu, bai, hori ezinbestekoa da salatzearena. Adibidez, islamofobia, arrazakeria, aporofobia, eta orokorrean dauden desparekotasun guztiak salatu behar dira. Ze azken finean, Sabik aipatu duen moduan, sinesmen sistema horiek, edo sinismen sistema horietan interesak daude. Eta orduan, pentsatzen baldin badugu, gai garela, banakako egoretan edo eguneroko egoretan aurre egiten, ari gara kontrako emaitza lortzen. Azken finean, azpimarratzen duguna berriro da, zatiketa. Eta ulertu behar dugu hau arazo sozial bat dela, eta batzutan pentsatu behar dugu zen motatako ekintzak egiten ditu, ze batzutan ematen du zurrumurruak salatzen ari garela horren aurrean borroka egiten eta kontrakoa egiten dugu nahi gabe, eta da hori azpimarratzen, edo ez dakit berriro. Bai, edo errealitate bat ukatzen ez, eta batzutan errealitate hori egon badago, baino motiboak ez dira seinalatzen ditugunak. Hori da. Edo batzutan beldurra diogu egiari, ez da? Ez dago inolako arazorik, askotan guri, ez dakite, teknikoki eskatu digute. Joer, azaldu behar duzue, etorkinak ez direla nagusitzen errenta bermatuetan, eta guk esaten duguna, hau errealitatea baldin bada, arazo bat daukau. Ze horrek esan nahi du, gure gizartean ez gaudela integrazio prozedurak ongi bultzatu. Kontua da, askotan egiak behartzen zaituela emanez nahi duzun azalpen luze bat ematera eta konplexu bat. Eta ja, konbentzitu nahi baldin baduzu norbait, akabo, zen hasiera batetik baldin badago ja bere aurre iritziekin, ez da, norbait edo instituzio bat, ez, kasu honetan, ja zerbait konplexua ematea egiten zaigu erabate zinezkoa. Hemen adibidez, ezakit nola ikusten duzuen egoera, ez hainbeste norbanakoen artean, baizik eta instituzio jakin batzuekin, ez? Nafarroko gobernua, hemen askotan hitz egiten da baita ere poliziaren inguruan, edo, bueno, poliziarekin adibidez. Niretzako lan asko dago egiteko arlo guztietan. Hor daude, egunerokotasunean, komunikabideetan erabiltzen da nongoa den pertsona bat, orduan hor daude, ez, eta horrek joaten da, eta lan asko dago egiteko. Eta aldiz nik uste dut Europa ikusten badugu eta mundu ikusten badugu gaur egun okerrera doa.
guzti hau. Nik uste zinbestekoa dela hori ere, azken finean ditugun instituzioak ere, ez dakit, zaindu behar ditugu, ez daude, ez dakit, identifikatzen ditugu halako zurrumurruak edo halako egiturak edo diskriminazioak edo badaude, zuk aipatu duzu moduan, badaude baliabide batzuk, adibidez, foru zaingoaren komunikazioa egiteko, eman dira txio batzuk. Orain ez dira bakarrik komunikabideak, baizik eta polizia ere bilakatu dugula komunikabide eta hor... Bai, eta halakoak edo beste instituzioetan edo normalean ez dakit zabaltzen ditugun kanpainak, adibidez immigrazioaren arloan, askotan saiatzen gara azpimarratzen, haiengan jasotzen dugun etekina bikoitza dela eta esaten duzugu, ez du zertan horrela izan behar, ezta? Ze hori da diskurso pragmatikoa. Eta eskubideen ikuspuntutik ikusten baldin badugu errealitateak, ez dugu justifikatu behar, etekinak ditugula, ze bestela berriro ari gara bueltaka eta orduan ari gara azpimarratzen zurrumurruen egitura zabaltzen den dinamika edo logika. Bai, eta normaltasunez ematen dira. Osea, hor, ekintza horiek edo diskriminazio horiek ikusten dira normalak bezala, ez? Zurrumurruak daude, informazio hauek, ez, eta normala da. Bai, batzuk igual eskuin muturretik tiraka ez, eta orduan normaltasun hori joaten da ere aruntza mugitzen eta geroz eta eskuinerago kokatzen dugu. Orduan, behintzat eskerrik asko zuek egiten duzuen lanagatik zentzu honetan eta hemendik ere egin duzuen divulgazioagatik zentzu honetan. Mila esker, Xabi, eta mila esker, Ruben. Zuei. Eskerrik asko, aterpean ikusiko gara berriz. Laguntzen bidez bizi dira eta lanak entzen digute. Hainbestetan entzundako zurrumurrua. Eta bai, laguntzen bidez biziraun behar dute batzuek. Eta baita ere, inork egin nahi ez duen lana egin behar dute batzuek. Integrazio sistemaren eta lan merkatuaren porrotaren erakusle argiak. Igual horrelako hausnarketak sakonegiak dira, baina mesedez, edo laguntzen bidez bizi dira, edo lana lapurtzen digute. Bi zurrumurruak aldi berean ez dira bateragarriak.